Gortzen du. Aiba, oparirik ez aurten. Errezen dituzte sorginen doinok lehak arabu, errezen dituzte sorginen erratzago dauzkagu, errezen dituzte sorginen darima ez da galdu, errezen dituzte sorginen birri para garabu, sasien gainean, oiuta irritzi. Kaixo polita! Zer moduz? Aurten ere, berriz ere etorri gara! Mari Domingi! Eta ni! Asto potro honekin, batera! Txondorra utzi dudan, mendian piztuta! Espero ezer ez gertatzea txondorrarekin. Eta? Mendia utzirik? Zer? Zer prestatu duzu ezuek? Oso pozik etorri gara honea. Oso pozik. Eta Mari Domingi? Baita ere, ez da? Kaixo mendialdeako lagunok. Haze hotza egiten duen, baina zuen harrerarekin berehala epelduko da giroa. Ze pozik eta lai ikusten zaituztedan.
Thank you.